Hondarribiko 13. Euskal Liburu eta Disko Azokak gaur ireki ditu ateak. Bertan aurre eta gazte literatura, sukaldaritza, historioa, margolaritza, artea, aukerako liburuak zein euskal diskagintza aurki dezakegu eta urtero bezala 110-eko beherapenarekin. San Pedro kalean izango gara ikandea bitartean eta batez ere Durangon izan ziren 500 da piku nobedadeak erosgai izango dira, bai liburuetan, diskoetan. Diferentzia ezberdintasuna da, hemen 110 batetako berapena daukila bai liburuak eta diskoak, eta zentzu horretan negusten dut jeteantzako, batez ere pasio bat eman, liburu artean apurret murgildu, usaindu, gozatu eta nahi izan ezkero baita erosi, ezta. Karmele Jaioren amaren eskuak liburuak gaur jaso du Hondarribia saria. Karmele Jaio, aurrek urteko azokan gehien saldutako liburuaren idazleak adierazi du, horrelako azokek duten garrantzia, liburuak irakurlengana iritsi daitezen. Itzen dut, liburu mimatu bat izan dela. Mimatua izan zen kaleratu nuen egunean, kritika aldetik, komunikabideen aldetik, mimatua izan da irakurleen aldetik. Irakurleek ematen dutenean, hau da, irakurleek irakurleak direnean epaile, orduan eta garrantzia handiagoa hartzen duela sariak, ez? Aurtengo neguko jardunaldiei bukaera Bordari eta Satarka literatur lehiaketako sari banaketarekin emango zaie. Egitaldi hau igande hontan Hondarribiko udaletxeko areto nagusian egingo da.